esterako beraz. Investidura bai, ez? Amnistia legea. Izan? Gabon deizuela guztioi eta ongi etorriak beste egun batez, kolpez kolpe antenatik albistegia zido fidagarri gertuko jator, baina badakizue informazio zuzena jasotzea zeinen garrantzitsua den, horren ahaleginean gaurkoan beste behin ere. Eta amnistia aizue hotxak, mehatxuak, akaso investidurarekin zer gertatuko ote, Kapitolioko irudiak errepikatuko zirelakoan izugarrizko polizia desplegea, baina izue frikismo frankistak badu bere mugarik, tira, ikusteke, baina ikusten da gaur egun sare sozialek askotan egia eskutatzeko zenolako ahalmena duten, izan ere, azken 15 urteetako babes zabalenarekin osatuko da berriz ere gobernua Madrilen, badakizue Hego Euskal Herrian oraindik ere asko agintzen segitzen duen gobernu horretan. Baina goazen errepaso azkar bat egitera, izan ere, zenbat partida, zenbat jokalari eta Sánchez investituta ateratzeko, Katalanak tartean, Eskerra Republikana, Puigdemont bera, Euskal Herria Bildu, Eusko Alderdi Jeltzalea, tira, badira hainbat partaide eta ikusteke joko honek zenolako emaitza emango duen Euskal agendari dagokionean. Edo nola ere, gauzak aldere bestuta heldu dira gaur eta bihar, Madrilen kongresuan egingo den, hain babestuta, hasitako saio honetan, deigarri egin zaigu baina, estatu plurinazionala helduko ote da, eskuin muturra horrekin oso kezkatuta, baina haratago ere jo du, eta mai gainean den auzi odoltsua, eta benetan gogorra duguna Palestina. Hor ere, ahotan izan du Sánchez jaunak. Reclamamos el fuego inmediato, que cesen en consecuencia las bombas, que entre de manera inmediata la ayuda humanitaria que necesita el pueblo palestino, que se abra paso a la diplomacia con la celebración urgente de una conferencia de paz y que la solución justamente demandada y largamente demandada por el pueblo palestino de reconocimiento de su Estado sea avalada por la comunidad internacional. El nuevo gobierno va a trabajar en Europa y, por supuesto, en España para reconocer al Estado palestino. Ikusteke beraz, zer datorren eta zer dugun aurrean zenbaitzuk diote, gaur entzun ahal izan digu Alderdi Sozialistako ordezkariren bati, hau ez dela izango legegintzaldiko akordio soil bat, baizik eta aurrerago jo ahal izateko. Edo nola ere, eraso edota jazarpen judiziala hasieratik izan duen prozesu edo negoziak eta garaia izan da, eskuin muturrak auzitegitara joateko asmoa ere agorri zuen, Vox alderdiak bereziki, ez da gutxiestekoa, ez baita aztekoa besteak beste, Euskal Hiztunon eskubideak zuzenean jazartzen dituen erabaki horiek alderdi honen elegitatik etorri direla. Edo nola ere, gaurko investidura saioa auzitegitara eramateko asmoa zuten, badira hainbat telebista kate, saio, gaur egun badakizue sare sozialen garaiotan, eta auzitegi goreneko magistratu emerito batek berak zuzen eta laburra azaldu du, asmo hauek ez dutela inolako funtsik. Que se hagan un test o un tag psicológico, ¿no? Porque eso ya roza en lo judicial, se puede opinar una cosa de otra, pero esto es una payasada y un desprecio al propio Tribunal Supremo. Erridikuluak izan dira bai azken egunotan ikusi ditugun eszena ugari, baina beldur puntua ere eragin dute gizartean, ez da eta gutxiagorako. Izugarrizko polizia despliegea baita egunotan ere, estatu osoko polizia berezi edota kaleko istiluei aurre egiteko polizia berezien despliege ikaragarria, baina egunotan azer nolako eszenak izan ditugun Madrilen kongresuan bakarrik ez, Alderdi Sozialistak ferrazkale ezagun horretan duen egoitzatarian. Salga de la zona, por favor. Déjeme hablar con usted tranquilamente. Estamos en zona de disturbios, señora, protéjase, salga de aquí.
Edo nola ere, gaurko lerroburuetan atzoz geroztik gaur sare sozialetan bolo-bolo segitzen duelako, hori Espainiar imperioko idazle ezagunenetariko batena da, eta argi Perez Revertek koskobiloak hizpide hartu ditu, baina azkenen bere izan da albiste, Iruñara heldu ezin da, Leitzan elkartu ziren erregionalista sutsu eskuindarrek egindako elkartaratzea goraipatzen ahalegindu den horretan. Izan ere, ikusten duzue pantailan, albiste izan dela, eta besteak beste nabarmendu duela aze barrabilak Leitzan bildu den jendetza kopuru zabal horrek edukitakoa. Zer gertatu zaio baina Reverte jaunari? Ba ikusiko duzue, pantailan agerian ikusten den bezalaxe, tilde bat ahaztu duela, nork eta Perez Reverte jaunak eta sare sozialetan ez dago barkamenik, ez dago gupidarik, eta ahazen olako zerrenda izan duen, besteak beste baten batek segituen esan diolako, errata nabarmena egin duela, eta tilde bat faltan, harrokeria erantzun dio berehala Reverte jaunak, esan ez erratarik ez duela egin, herritarik ez duela egin, tira, emaitza penagarria izan da, eta beste behin ere, halako harrokeriaz egindako iruzkinak, norbere teilatuaren kontra bueltan etorri dira. Eta esango duzue, zer dabiltza hauek Perez Reverteri buruz hizketan? Ba, sare sozialetan bolo-bolo dabilen kontua delako, eta amnistiaren legearen aurkako halako jarrera sutsua izan dutenak, ba, oraindik ere, albiste izateko arrisku gehiago dutelako unotan, ez gara gu izan, sare sozialak izan dira. Dreams of war, dreams of liars, dreams of dragons, fire, and things that will bite. Yeah! Sleep with one eye open. Good thing you pillow time. That's it. Fight. Enter night. Take my hand. We're off to Never Ever Land. Ah, that's so funny. Berlin aldera guazan Irazabal dugulako astero bezalaxe, Gabon ane, asteko eta behin mundua aldrebestu xamar dugula, hankaz gora, sare sozialetako aktualitatearen jarraipena ez da erraza, baina batzutan fundamentuzko gauzak aurkitzeko parada ere badugu, nola ez Palestina beste behin ere lehen lerroan, eskape taldea Txile aldean milaka jarraitzailearekin eta Palestina futbol klubarekin ikusi dugu egunotan, persona non greta ere irakurri izan dugu, sare sozialetan zuzeuk ere aipamena egin diozu. Tira, zenolako saltza egoera berezia bizi dugun, eta zehazki esan da gainera, Palestinan bizi den egoera gordin horrek bere horretan segitzen duenean. Ospitaleak erasotzen aire bidez, ez orain lur bidez eta operazio berezi bidez ere egiten ari direlako. Bai, hemen Alemanian ez da beste zertaz hitz egiten azken egunetan, Greta Thunberg persona non grata hitz jokua eginez, ba, bere aurkako kanpaina bat abiarazi dutelako, Alemaniako Fridays for Future mugimenduak arekin apurtu du, eta esan du ba, bere adierazpenak antisemitak direla, bakarrik Greta Thunbergek agertoki batean esan duelako, lurralde okupatu batean ez dagoela justiziarik, ez? Testuinguru horretan oso deigarria egin zait ikustea nolako kanpaina egiten ari diren Thunbergen aurka azken egunetan hemen Alemanian, baina berak esan du, azkenean aldaketa klimatikoaren aurkako borroka ez dela benetako borroka bat, beste borroka batzuk gehitzen ez bazaizkio, ez? Bestela hori lore zaintza soila dela, eta argi daukala, Palestinaren aldarrikapenak egiten jarraituko duela, baina egia da oso detaile txikia dela, zuk esan duzun moduan, kontuan hartzen badugu, Gazaren baitan, Gazaren barruan gertatzen ari dena. Kontuan izan da, ospitale gehienak edo guztiak kontrolatzen dituela dagoeneko Israelgo ejerzituak, hainbat egunez setiatu ostean, eta oso komplikatua da jakitea zer gertatzen ari denan barruan une honetan, baina argi dago, barruan dauden medikuak galdeketak egiten ari zaizkiela, atxilotzen ari direla, oso informazioa hasi iristen ari zaigu, baina zalantzari gabe oso arduragarria.
Ospitaleetako operazio berezi horietan gizonezkoak erretenitzen hasiak direla, atxilotzeko edo gatibu hartzeko, hori begibistakoa da. Bien bitartean mundu zabalean bolo-bolo segitzen dute, besteak beste, aipatu dugun greenwashing honen baitan, Greta bezalako erreferentzia batek, nolabaiteko burua altxa edo ahotsa altxatzea gogor zapaldua nahi izan dela, beste referentzia bat ere ikusi dugu sare sozialetan, ezta? Gainera, bere garaian Angela Merkelek berak negarretan utzi zuena bere familia salbatzeko eskari egin zionean, errefuxiatu babesgabe egoera horretatik. Bai, nik uste dut gure ikusle askok gogoan izango dutela, ez? 2015an oso famatua egin zen, Rim izaneko neskato palestinarra, gazatarra, Merkel, garai hartan kantzillerra zen Merkelek parte hartu zuelako telebista saio batean, eta telebista saio horretan umek galderak egiten zizkioten. Eta galdera egiten zuen protagonistetako bat errefuxiatu palestinarra zen. Merkeli galdetu zion, esan zion, berak Alemanian geratu nahi zuela, bere ametsa zela hemen bizitzea, eta baina bere amak bizitoki baimena irauntzear zeukala. Eta orduan Merkelek bere zintzotasun hotz horrekin erantzun zion esaten, ezingo zituela errefuxiatu eta migratzaile guztiak jaso eta asko haien jatorriko herrialdera itzuli beharko luketela. Neska negarrez hasi zen eta bere erreakzio hori birala egin zen hedabide guztietan, sare sozialetan. Bueno, kontua da denborarekin neskato horrek Alemanian herritartasuna lortu zuela, Alemanian bizi da, Rostocken bizi da, Alemania iparraldean, eta egun hauetan berriz ere protagonista da eta hedabide askoren lerroburua bilakatu da, bere sare sozialetan, zehazki Instagramen Palestinako mapa bat jarri duelako, partekatu duelako, eta bertan from the river to the sea, Palestine will be free, hau da, errekatik, ibaitik, itxasora Palestina askia izango da, lema partekatu duelako. Gogoratu behar dugu iragan astetik lema hori Alemanian debekatuta dagoela, antisemita delakoan, hori da Alemaniako gobernuak aldarrikatzen duena, eta beraz, izugarrizko kanpaina pairatzen ari da Zumberren kasuaren oso antzekoa, eta hedabide nagusiak, horien artean Bild sentsazionalista, eskatzen ari dira herritartasuna kentzeko. Beraz, neskato honek dagoeneko 23 urte ditu, Alemanian bizi da, alemana da, ezin zaio herritartasuna kendu, baina ikusteko nola dagoen giroa, ez? Bai, eta zenolako mugak adierazpen askatasunari, ezta? Judutarrak eurak ari direlako, sare sozialetan bertan konpartitu duzu gainera, The Guardianen bertan publikazio interesgarria egoera hau azaltzen, aipatzen duzun horretatik, judutarrek eurek ere, jarrera antisionista egotzita, adierazpen askatasuna erabat urratuta dutela, eta zein zaila den une honetan, komunitate ezberdinetan, baita juduan ere, Palestinako egoerari irtenbidea eskatuz edozer gauza esatea, eta edozein keinu egitea. Bai, Deborah Feldmanen kasua da, Amerikako Estatu Batuetako idazle judu bada, oso famatua egin zen bere istorioak gero anortodox liburua eta telebista seriea nolabait inspiratu dituelako bere historia pertsonalean. Emakume hau judu ultraortodoxoa zen Brooklynen, New Yorken, utzi egin zuen, alde egin zuen, eta Berlinera bizitzera joan zen, eta geroztik hemen Berlinen bizi da. Eta azken asteotan, giza eskubideen aldeko ahots indartsu bat bilakatu da. Hau da, Bai, Ane? Bai? Bai, hemen. Bueltan zaitugu. Aipatzen zenuen, bai, komunitate judutarrekoa, ultraortodoxoa, baina bere garapen horretan urrundu egin zela komunitate horietatik eta izaera eta iritzi neko kritikoa garatu duela. Bai, bere komunitatea utzi zuen, Berlinera etorri zen bizitzera, eta azken aldian giza eskubideen aldeko ahots garrantzitsua bilakatu da Berlinen. Hau da, denentzat giza eskubideak aldarrikatzen dituena, eta testuinguru horretan oso kritikoa da Israelekin. The Guardianen idatzi duen artikulu baten arabera gero eta konplikatuagoa bilakatzen ari da. Beretzat, nolabait ideia horiek Alemanian modu askean azaltzea, ez? Antisemitismoaren izenean agian oso konplikatua bilakatzen ari delako, eta esaten du ez dela justua antisemitismoa kanpoko
arazotzat jotzea, hau Alemaniak aspalditik dakarren arazo badenean. Deigarria zaigu, akaso Euskal Herritik, tira, egunotan Euskal Herrian, Espainian denetik entzun dugu, baina Scholz jaunaren hitzak zeinen zorrotz eta milimetro bat mugitu gabe ere, posizioa ez da inondik inora mugitu, naiz eta infantizidioz, gerra krimenez aritu, mundu mailan ia ordezkari diplomatikok izena eman, izenpetu agiriak, milimetro bat ere ez da mugitu, entzun dezagun. Land im Übrigen, das sich den Menschenrechten, das sich dem Völkerrecht verpflichtet fühlt und in seinen Aktionen auch dementsprechend handelt. Und deshalb sind die Vorwürfe, die gegen Israel da erhoben werden, absurd und daran kann es gar keinen Zweifel geben. Hau, hainbatetan azaldu diguzuan, baina akaso berriz ere azaldu beharko diguzu, ze egia da, Alemaniak izan dezakela bere erruduntasuna, aitortza, memoria historikoaren ez dakite ertsitasun hori, baina halako krimen humanitarioen aurrean deigarria eta ez dakit, azaltzen zaila da baita kazetaritza ikuspegi honetatik ere. Bai, berak esan zuen prentsaurrekoan atzo da, ez dela inoiz nekatuko aldarrikatzen Israel demokrazia badela, Nazio Batuen erakundeko kidea dela, eta beraz giza eskubideak errespetatuz jokatzen duela. Eta bere ustez, Hamasek bahitutako pertsona guztiak askatu arte, Israelek zilegitasuna dauka, bere eskuan dagoen guztia, eufemismo bat erabiltzearren, egiteko, eta hortik ez da mugitzen. Alemaniako klase politiko osoa, eta nik esango nuke baita iritzi publikoa ere. Tira, honi buruz ere segituko dugu hizketan, Israelek behintzat esan duelako 2 astez segituko duela operazio berezi honetan, eta nazioarteko presioak ez diolara egingo behintzat, eta asmoak behintzat beste 2 astez kasi-kasi Gaza deuseztatu arte, eta aipatu zuten ez da, azken egunetan ere hainbat entzun diogu, Mossadeko buru izandakoak ere argi asko esan du, 2 milioi palestinar mundu zabalean barreiatzea ez dela buru haustea handia izango, ez da? Bai, oraindik nik ez dakit Israelek ere argi daukan oso ongi zer nahi duen. Hau da, badaki epe luzera begira guztia okupatzea gustatuko litzaiokeela, hor ez dago inolako zalantzarik, baina hori fase honetan, fase desberdinetan nola eramango den, nik uste dute haiek ere argi ez daukatela. Argi dagoena da, palestinar guztiak Gaza hegoaldean ezin direla kontzentratu 2 milioi pertsona, baina askok ez daukatela 70 baino gehiago ez daukatela haien etxeetara itzultzeko aukerarik izango ez dela zer geratzen. Beraz, honek beste 2 aste irauten baldin badu, ez dakitze gerta ditekeen. Han egun hauetan eta Ixa plataforman aipatzen zenuen, egun hauetan utxune bat edo faltan botatzen duzula, hizketaldi batzuk izaten zenituen erreferentzia bat aipatzen duzu. Azaldu entzuleiz, zeini buruz ari zaren? Bai, ni Palestinara bizitzera joan nintzenean 2011an asko hitz egiten nuen Akiba Hor izeneko ekintzaile politiko eta filosofo batekin. Akiba duela urte gutxi hil zen, baina oso ekintzaile antizionista garrantzitsua zen Israelen. Eta beti oso perspektiba interesgarria zeukan egungo egoeraren inguruan. Argian elkarrezketa bat egin nion duela dagoeneko 10 urte, eta asko gustatuko litzaidak jakitea ze iritzi izango lukeen orain Israel Gazan egiten ari denarekin, ez? Egia da, erreferenteak ziren ekintzaile asko joan egin direla, hil egin direla, eta Israel gero eta herrialde erradikalagoa dela testu inguru horretan, ez? Orduan, faltan botatzen diralako ahotsak. Honekin amaiera aldera, zerbait atseginarekin amaiera emateko halakoetan ere behar delako, oxigeno pixka bat, analisiari heltzeko eta aurrera tira egin ahal izateko, eta Gazako populazioak hori egiten duela zalantzarik ez dugu, alaxe guk ere gauza bera egitea ere harik eta interesgarria litzateke. Irudi hau asko gustatu zaigu, kazetari bidali berezi izateko ametsa duen neskato honen irudia sare sozialetan bolo-bolo ikusi dugulako.
تسوي تعال شوي Muturreko egoeratan ere, aurrek badute, ez, halako gaitasun edo doai berezi bat, mirari bat ere, esan genezake askotan, egoera zailenean ere irudimena eta zergatik ez ilusioa, etorkizuna, irudimen horri egal ematea. Bai, arabieraz badago hitz bat sumut dena, nik esango nuke bakarrik palestinarrek erabiltzen duten hitza dela, irmotasuna bezala itzuliko nukenik, resistentzia eta haientzat resistentzia da geratzea, han egotea, ez? Belaunaldiz belaunaldi bertan geratzea, sustraiakan mantentzea, eta palestinarrek 80 urte daramatzate hitz hori praktikan jartzen. Eta neskatoren irudia oso adibide argigarria iruditzen zait. Ba, alaxe, Ane, eskerrik asko, beste behin ere geuran izategatik, eta agur esateko Gazako euritan dantzan propioa, hori ere ikusi dugu, eta onkitu engaitu bereziki, beraz, honekin adio esango dizugu, baina espero dugu, laster batean geuran izatea berriz ere. Arte. المخرج ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت Donostian, Tabakaleran, gaur Jaurlaritzak zaintza sistemari buruzko jardunaldi antolatu du, baina iritzi ezberdinekin topo egin dugu bertan. Izan ere, hainbat dira, ahots batzuk badira, gero eta ozenago, eta baliteke, azaroaren 30ean greba orokor feminista zaintza sistema publikoaren aldeko horretan gehiago antzematea. Urkullu lehendakariak gaur baina lehen personan entzun ditu aldarrikapen hauek. Kanpoaldean pankarta bat ere jarri diote Urkullu lehendakariari zaintza sistema publikoa, doakoa, komunitarioa eta gizabidezkoa izan ere, azenolako movida daukagun zaintza sistemarekin externalizazioak ugari direlako eta egoera muturreko prekarioan lanean diharduten langile, emakume langileen egoera, 24 orduz lan egiten duten emakume langile horien egoera benetan kaskarra delako, eta zer esanik ez, baita egoitzetan bizitzaren azken urteak igarotzen dituzten herritar guzti horiek ere. Noizbait ariketa egiten baduzue, zer pentsatu ere emango dizue, nor zaindu beharko duzuen, edo nor zaintzen duzuen, edota nork zainduko zaituzteten. Ariketa interesgarria eta ziur oraindik ere deitzeke dauden hauteskunde autonomiko Araba Bizkaia eta Gipuzkoan egingo diren hauteskunde horietan erdigunean izango den gai bat izango dela. Edonola ere, esandakoa, gaur greba feministaren deialdia Jaurlaritzak antolatutako aretoan bertan entzun ahal izan da eta lehendakariak eurekin hartu eman zuzena izan ez badu ere lehen lerroan eta bere larrutan jaso du azararen 30ko mezua. Ikusten duzu gaur nahiko musikari gatozela izan ere arimari auspoa emateko modua ere badelako, erritmoa zainetan sartzea, baina gauzak honela eta bideo bihurritu hauek atzean utzita azken txanpa honetan, bestelako musika benetazkoa honek ez du bihurrikariarik eta manipulaziotik ere gutxi, bidasoaren alde batean zein bestean drama dezentekoa dugulako eta mundu hau baten batek noizbait esan izan dizue mundua
justua dela nork esan ote du. Tira, esan ezakit, baina izateko bidean urratsak ematea beti izango da ariketa osasuntsua. Eta albiste dugu egun hauetan, Bidasoaren dokumentala, bai, Fermin Muguruzak zuzendua eta estatuan hainbat tokitan aurkeztua izan dena. Ziur mundu zabalera jauzi egingo duela, baina bide horretan geltoki bat izango du. Goya sariak izango dira eta hori Willis Drummond talde lapurtarrak. Izugarrizko soinu banda egina duelako aurretiaz, eurak lapurtar gisa Bidasoaren bazterrean drama hori lehen lerroan ikusten dutelako eta alaxe daramalako Bidasoaren kontakizunak bere banda propioa. Alaxe, agur esango dizugu gaur, baina bakizue hemen izango dituzuela bihar bueltan, zintzo edo gaizto, eta zuek ere hor bestaldean nahi zituztegula. Gabon pasa, eskerrik asko.